Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Etorri da beste behin gure hitzordua. Eusko ikaskuntzagaz, Bizkaia irratiaren sintonian, hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan euki ohi dugun hitzordua. Entzuleok, ondo etorri. Gonbidatu berezi eta guzti gatoz? Gaur gonbidatu bi daukaguz. Kooperako kidea da bat, Edurne Izuntza, eta bestea komunikazio arduraduna, Elisabete Orbe. Berreskuratutako produktuak, elikadura ekologikoa, bidezko merkataritzako produktuak, prestakuntza gela bi, edo eta sensibilizazio jarduerak. Horrek eta gehiago ezagutuko ditugu, bai, Bilbon, Fernandez del Campo kalean, 16. eta 18. zenbakietan. Hortxe dagoalako Koopera Euskadiko lehenengo merkadu ekologiko eta solidarioa. Dino Kooperako marketing zuzendariak, Cristina Larraiozek, Koopera merkatua, herritarren topagunea izango da, ekonomia solidarioa garatzeko lekua, eta egoera sozial guztiek izango da lekua, langileek, bezeroek, doaintza jasoten dituen personek, ikastetxeek, erakunde publikoek eta zelanez, herritarrek. Aldundiak Bizkaikoak uste dau proiektu honek eragin handia izango dauala lurraldean, gizarteratzearen eta elkartasunaren alde sortu dalako. Gainera, erakunde publikoen eta gizarte sektorearen arteko lankidetzea erakusten dauela be azpimarratu dabe. Beraz, Koopera Euskadiko lehenengo merkatu ekologiko eta solidarioa ezagutuko dugu, ateak zabaldu deuzkuzalako, zeuentzako be zabalik daukazateak gogoratu. Baina zer egingo geunke guk, zeuek barik, entzule barik, edo eta gonbidatu berezi barik. Edurne Izuntza Kooperako kidea geure gonbidatua, Edurne. Taldeon. Zelan zagoz? Ondo. Eusko ikaskuntza. Ondo baino hobeto eta ia hobetu gurean elkarrizketa honen bidez geure entzulei zeuen proiektuaren barri emoteko asmoz gatoz Edurne, lan eta lan zabiltzie, eta hori da besteak beste uinen bidez
Bizkaira eta segaitik ez Euskal Herri osora zabalduko duguna. Kontua da, lehenengo merkadu ekologiko eta solidarioa daukazuela hortxe prest. Esaten izan dugun moduan Bilbon dago, baina merkaduan sartu aurretik garrantzitsua litzateke nortzuk sarien esatea, ez da Edurne? 4 kooperatibak osatzen dugu kooperazarea, Rezikleta, Beroi, Ekorropa eta Ekiber. Eta aparte daukagu Karitas Bizkaiaren laguntza. Eta 4 kooperatibak gara irabazi asmori gabeko kooperatiba. Eta egunerokoan horrexetan egiten dozuen lan, ezta? Bai. Apuruaz kontatuko deuskuzu zer dan egiten dozuena? A ber, kooperatiba bakotzak arlo bat jorratzen dau. Rezikletak, voluminosoak eta batez be jaso egiten dauz gauzak. Beroik da tratamendua Zamudizioko plantan tratatu egiten dau, jasotzen da rezikletatik jasotzen diren gauzak. Ekiberrek gizartean arazoak dituzten pertsonak, lan arazoak dituzten pertsonentzako laneratzea edo integrazioa bideratzen dago. Hori da. Eta Ekorropak beroik emoten dauen tratamendue ipinten dau salgai dendetan. Hori da, eta kasu honetan, Koopera merkaduak inguruko bizitza komertzial eta soziala zeozelan dinamizatzeko beste modu bat eskaini gura dago. Ez da horretarako daukagu, lehen esaten izan dugun, lehenengo merkadu ekologiko eta solidarioa. Bai, ganera da, Euskadi osoan lehenengoa ez da egon, orain arte ez da egon olako gauzarik, eta Koopera zareak martxan jarri dau. Berehala esango dugu zer dan, zelan antolatuta dagoan, eta abar guzti hori. Baina suposatzen dut proiektu hau bideratzeko eta lehenengoa izanik, hor utxune bat edo behintzat behar izanen bat ikusiko zenduela, ez da? Bai, batez be jendeak eskatzen izen dau, bai, utxune hori ikusita jendeak eskatu dau. Eta kooperatibetara heldu da behar izan hori, eta hor animatu gara. Animatu zarie. Bueno, oraingoz, zelandoa? Ondo. Ja, aprua lazaitu naz. Bai, ez da? Bai. Bueno, hori da gertatzen dana, eta horretarako be badaukagu eskubiderik. Kontuak kontu, berbarik berba irakurriko dugu Kristina Larraiozek esandakoa, Kooperako marketing zuzendaria da bera. Dino, Koopera merkadua herritarren topagunea izango da, ekonomia solidarioa garatzeko lekua eta egoera sozial guztiek izango dute lekua, langileak, bezeroak, doaintzak jasotzen dituen personak, ikastetxeak, erakunde publikoak eta zelan ez, herritarrak bebai. Hori da. Hori litzateke zeo zelan, ez da deskribapena? Hori da, gure helburua da, toki edo pertsona guzti horietara heltzea.
Hori zan hasikerako helburua eta honegaz jarraitzen duzue aurrera. Zehaztuko geunke gehiago helburua, hau da, persona guzti horrengana heldu gura duzue, baina zein eratara, zein da honen sustraia? Helburua batez be 3 daukaguz. Alde batetik kontsumo responsablea bideratu, bestetik sentsibilizazio kanpainak egin, ze daukagu bertan merkatuan daukagu sala polivalente bat, eta bertan sentsibilizazio kanpainak eta egingo dugu, saiatuko gara, eta gero beste helburu bat da pertsona guztiek aukera berdina ero, naiz da gehiago irabazi ero, gitxi hau irabazi, aukera berdinak pertsona guztietara heltzea, berdin da gehiago irabazi ero gitxi hau irabazi, baina danak aukera berdina izatea erosteko. Inguruko bizitza komertzial eta soziala dinamizatzeko beste modu bat eskaini bebai, ez da hori begura da konsumo iraunkor eta arduratsuaren eredu izanez. Eta horretarako atal desbardinak daukazuez. Berreskuratutako produktuak eskaintzen dituzue batetik. Konta iguzu? Bai, batez be erropa. Bai gizonen erropa, ume txikiak, ero emakumeen erropa. Alde batetik daukagu erropa. Gero beste arlo bat daukagu bai erropa, bai da estilo vintage, ero apur bat karu hau edana, lehen esan dodan moruen, aukera guztietara, posibilitate guztietara heldu gura dugu, bai gitxitzu hau irabazten da bienak, ero gehitzu hau irabazten da bienak. Orduen, beste aukera bat dauka, hori, atal horretan. Bai. Gero daukaguz elektrogailuak. Errekuperatzen dira ekorrepara kooperatibaren bitartez, eltzen jakuz, eta daukagu zonatxo bat dendan, eta bertan saltzen dugu elektrogailu txikitsua. Urtebeteko garantiarekin. Hori bezan egin behar da. Eta gero hor dagoz jostailuak? Eta liburuak. Eta liburuak bai. Horrek rezikletaren bitartez jasotzen dugu. Eta gero garbiguneetan. Garbiguneetan eramaten dira garbigunetara eta handi jasotzen dugu. Hori da berreskuratutako produktuen gunea, eta hori da eskaintze bat. Baina elikadura ekologikoaren inguruan badaukazu zer eskaini? Bai, bizigai elkartetik elkarlan bat egiten dugu eta heltzen jakuz produktu biologikoak. Kasu honetan nekazariei zehozelango babesa emoteko? Bai. Bioaniztasunaren defensa bermatzeko bezaten dozue, eta merkatu hori indartzeko. Bueno, bidezko merkataritzako produktuak bebai. Bai,
hori kidendagaz dau elkarlan bat, eta handik heltzen jakuz produktu horrek. Eta honen helburua zein litzateke? Kartien dien gauzak ez dago intermediariorik orduen. Bertan produktu gehiena kanpotik heltzen die, eta intermediariorik ez egotera irabazi guztiek eurengan itzuli esango banke. Hori da, bai. Eta kasu honetan hegoaldeko herrien egoera hobetzeko, ez da? Hori da. Bada gehiago, hemen ez dugu amaitu. Eza. Merkaduak prestakuntza gela bi daukaz, eta hau zetarako da orientazioa emoteko, ez da? Bai, daukaguz bi gune, orain dino konpondu barik eta ipini bari dauzenak. Bidean? Bai, horren bat egingo die ikastaroak eta olako, tailerrak eta olako gauzak. Orientazioa emoteko. Hori da. Erakusketak, izaldiak. Bai, hor eta sala polivalentian batez be. Inguru giroari buruzko itzaldiak, erakusketak, olako. Eta ekonomia solidarioa garatzeko sensibilizazio jarduerak? Bai. Hori guzti hori. Bai, solidarioa eta bai inguru giroari buruz lotuta dagoen guztia saiatuko gara egiten. Bai. Hau guzti hau daukazue prest, esaten izan dugu, hau lehenengoz datorrela, ez da, Edurne, hasiera guztiak izaten dira aldaz gora. Bai, ez dakigu zelan funtzionatuko duen, eta hori, hasiera guztiak gogorra dira. Baina, ilusioa da gauz, eta jentiek eskatu dauena da, jentearen gandiz sortu da, eta astiro, pausutxuek emoten joango gara. Eta zuek orokorrean zelan ikusten dozue arlo hau? Zuek sari honetan aditu, zuek egiten dozue honetan lan, zelan dago arlo hau? Osasuntzu dago, oraindik badago zer eginik, lan gehiago egin beharko geunke danon artean, egiten dugu nahiko, gitxiegi da? Ni pentsetan dut lan asko egin aldala. Astiro azten gara, eta pausutxoak emoten gabiz, bai gu eta bai gizarteak, orduen. Astiro, baina ondo dau pausuek emoten joatea aurrera, eta ez atxerantza. Baleiteke honen oinarria batez be sensibilizazioa izatea, ez da? Bai, importantea da. Sensibilizazio bari jendie, orduen, jentie ohitura batzu daukaz, eta sensibilizatu egin behar da ohitura horrek aldatzeko. Orduen, hori, dinona, aukera daukagu eskoletatik eta etorriko iakuz umeak eta bizita egitera denetara. Orduen, sensibilizazio hori gukpe behar dugu, baina batez be ume txikietatik azten badugu, pauso handia emongo dugu, bai. Hori da, gazteen gandik azita, apur bat hau mundu hau be ezagutu dagian, ez da? Hori da.
Orain, hau da esku artean daukazuena, gazteak joango dira ikastetxeetatik, baina suposatzen dut gura dauan guztiak, esate baterako geure entzulek, eukiko dabela aukerarik ona aurreratzeko, ez da? Bai, gu zabalik gauz danentzat. Etorri gure dabeen guztiek, atia zabali daukie. Eta guk esaten dugu, ez daukiezetan erostera bakarrik etorri behar. Etorri aldie denda ikustera, ze denda deko itxura oso vanguardista eta oso polita. Eta guk nahi dugu hori komunikazio ero elkar truke bat egotea jendearen artean. Orduan, atea zabali dagoz. Hementxe Bilbon. Bai. Fernandez del Campo kalea da, hori da, bai. Horda, 16 garran zenbakia? Eta 18. Eta 18. Bai. Eta ordutegia be airatuko dugu esate baterako? Bai, goizeko 10etan zabaltzen dugu, arratsaldeko 8 arte. Ez dugu zarratzen eguerdietan, eta aurreratu gure guztientzat. Noiz arte? Arratsaldeko 8 arte. Arratsaldeko 8 arte, bai. Oso ondo. Hau, proiektu hau, oraingoa da, hau da orain esku artean daukazuena, eta hori aitatu dugu, baina holan epe labur, epe ertainerako besterik badaukazue? A ber, proiektu nahikoa daukago honekin, baina, saiatuko gara gune polivalente horretan, itzaldi batzuk, horlako bidetik joango gara, momentuz. Gero ja, ez dakite, gerora igual egongo da zer, momentuz nahiko daukagu honegaz. Ia zelandoan dandana, ez dakite tintontzian zeo zer itxi dugun, zeo zer gehiago aitatu gurako zeunken edurne? Ez, ni bakarrik animatu jendea eta aurreratu deitela. Batez be denda ikustera, ze oso erakargarria da denda, desberdina da. Eta hori, eta Bilbora etorri ezin da bienak, Bizkai osoan beste beratzi den da be badaukaguz. Hori da. Orduen, pasatu daitezela beste dendetatik. Gainera, errez ezagutzen diren dendak dira, ezta? Bai, jendea hurbiltzen hasten da, eta ezegida igertzen die zeintzu dien gure dendak. Hori da, hemendik luzatu dugu gonbidapena, zuri Edurne eskerrik asko, sintonia honetara etortea gaitik, eta hau guzti hau ezagutzera emotea gaitik. Koperako kidea, Edurne Izuntza, mila esker. Eskerrik asko zuri.
esaten izan dugun moduan entzuleok, Koopera Euskadiko lehenengo merkadu ekologiko eta solidarioa Bilbon dago, Fernandez del Campo kaleko 16. eta 18. zenbakietan. Hauxe izan da Eusko Ikaskuntzak bideratutako saioa. Mil esker beste behin geugaz bat egitearrik, eta badakizue hitzordua hilabeteko lehenengo eta azkenengo eguaztenetan.